Europar batzordeko presidente kargua, Bruselako kargu politikorik garrantzitsuena hartu nahi duten bost autagaietatik lau aritu dira eztabaidan. Ama hizkuntza ez duten inglesez eztabaidatu dute laurogeita hamar minutuz, immigrazioari, Ukraniari eta batez ere krisi ekonomikoari buruz. Jean-Claude Juncker Luxemburgoko lehen ministroia Europako alderdi popularreko hautagaia. Martin Schulz Alemaniarra parlamentuko presidentea eta alderdi sozialista Europa Gai Berhostat, Belgikako lehen ministroia, demokrata eta liberalen aliantzako hautagaia Lodật. Eta emakume bakarra, Ska Keller Alemana, Europako berdeen autagaia. Barrosoren eserlekua hartzeko Juncker jatzen dute favoritoen artean, baina sare sozialen arabera, eztabaidan okerren aritu zen. Aurrez aurrekoak mila tuit eragin zituen minutuko eta maztritxeko aretoa betezuten zazpireun gazteek txaloz eta oiuz erantzun zieten den proposamenei. Urrengo televista debatea maiatzaren amabostean egingo dute eta Europako televista publiko gehienek emango dute.